Miren, etxean telefono eta internet ezin erabiliz egotzea hilabete batez. Berriz ere, hornitzailearen magasinera joan zira laguntza tekniko eske. 40 minutaz behar egon eta susta esatzaileak errezebitu zitu. Biren hasita, hiruna bertsu zortziko tipiak. 40 minutanik ditut itxaronak, aski luze iraundu ezeferen bromak, fiteo lan iten du bai nire amonak, komunikazioan ez izte hainonak, komunikazioan ez izte hainonak. Eman baino lehenago zuri azalpenik, ez duzunez ez gogo ez itxaropenik. Nik enuke esango haintxarrak garenik, baina presik ez duta egunon lehenik, baina presik ez duta egunon lehenik. Politeziaz aparten, serioz jarri gaiten, egun ona ez bada nik ez dut erraten. Onak esaiatzera ginan izen baten, e-mail bat igortzeko errantzen idaten, e-mail bat igortzeko errantzen idaten. Denaraino luzatu duzunez pausoa, ta errantzarerik gabe dagola auzoa. E-mail batez konpondu baleike kasoa, ez dut ulertzen zein den zure arazoa. Ez dut ulertzen zein den zure arazoa. Naiz mila aldiz etorri, onaino galdezka, honek erantzuten dit berriro barrezka. Naiz nik etxean izan arazautak ezka, bankutik kobratzeko arazorik ez da. Bankutik kobratzeko arazorik ez da. Mingaina